6 a la vez. Bueno, ese es 10. Bueno, eta gaurekin batera, leturiai buruzko egunkari eskutua den youtuber buma azalduko dizu. Bueno, Iago, irakurtzea asko gustatzen daizu, ez da? Bai, gainera leturiai buruzko asko irakurtzen dut. Ba, seguru, leturiai egunkari eskutua liburua irakurtzen dut. Zuri buru da hori? Ba, txilardegi idatzetako liburu bat, da, kusin horren txilardegi, ez da? Ba, bai, Donostiak idazle bikaina izan zen, 1900 eta 1909an jaiota, eta 2012an zen. Gainera, euskarazko borrokatzaile bikaina izan zen, ez? Bai, hori da. Liburu hau, segurazki asko gustatuko zaizula, zeren gaina guztia existen zen. Baina ez duzu euskarako klasetan atentzioa jartzen, arazo gertatzen da. Bai, baina... Bueno, ba, azalduko dizut. Existentzialismoa da denbora osoan bizitzari buruzko gogoetak egitea. Eta gainera, liburu hau eleberri modernoa azaltzen da. Baina, zetaz da liburu hori? Ba, begira, kontatuko dizut. Gogoeta asko egiten dituen mutil batek, Joseba izenekoa, zerubidea izena jartzen dion leku bat aurkitzen du. Zerubidea bizitzeko gogoetak egiteko erabiltzen du. Handik dabilen eska batez maitemintzen da, baina oztopo bat aurkitzen du, Mireni maitemintzeko. Miren, Andoni izeneko mutil batekin dagoela pentsatzen du, eta jeloskor jartzen da. Azkenean, Joseba eta Miren artean maitasuna gailentzen da eta eskontzen dira. Denbora pasata gero, Joseba konturatzen da ez duela Miren maite, eta Parisera joaten da gezurrak esanez. Parisen dagoen bitartean, konturatzen da bere helburua Mirenekin egotea eta poztasuna ematea dela. Hala, bazinten izgarria ez da? Baiet, ba, orain zure txanda da. Zoraz liburutegi batera, erosi eta irakurtzea zortzatzen. Bai, orain txino, txilerdegin izitzari buruzko gogoeta egiten duen liburua, erostea. Bale, aio! Agur!